Maite dugu jaia, aitak ezaintzen digun, etxeko maia. Hor da bere hitzaren, hau jartzuna. Eta hor zenide elkartasun deia. Zailetan daramagu zuganako zena. Xurgatua baitugu, zure gozamena. Eukaristi mahaian, nabaritzen dena. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, presta dezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, zeure ordurapean dituzu zerulurrak. Entzun bihotzonez zeure herriaren otoitza, eta eman zeure bakea geure egunotan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Hebrearrei egindako gutunetik. Apaiz nagusia, gizonen artidik hartua, eta jainkoaren aurrean gizon emakumeen ordezkari izateko jarria izaten da. Bekatuengatik emaitzak eta opariak eskaintzeko. Badaki ez jakinez eta oker bideratu ez gupidatzen, bera ere giza uleriaz inguratuta dagoenez gero. Horregatik, bere pekatuengatik eta opariak eskaini behar ditu, herriaren pekatuengatik bezala. Eta ezin du inork apaiz nagusiaren ohorea berezat hartu, jainkoak deiturik ez bada, Aaron bezala. Horrela, Kristok ere ez zion berak eman bere buruari, apaiz nagusiagoaren ospea, jainkoak baizik, honela hitz egin baizion. Nere seme zara zu, nik zaitut gaur sortu. Beste salmo batean ere hau esaten dio, apaiz zara zu Melkisedek bezala betiko. Kristok bere giza bizitzaldian, deiadarra hundiz eta negarrez egin zion otoitz eta erregu, heriozatik libra zezakeen jainkoari. Eta Kristok begirune izan ziolako, entzun egin zion jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbameraren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Apaiz nagusi izendatu baitzuen jainkoak, Melkisedek bezala.
jaunak esana. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Ona jaunak nere jaunari esana. Eseri nere eskuinean, zure etxaiak oinazpian jartzen dizkizudan bitartean. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Ziondik zabaltzen du jaunak, zure errege makilaren aginpidea, mendera itzazu guduan etxaiak. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Zu nagusi garaipen egunetan, santutasun diztiraz, gaztetasun ihintza datorkizu egun sentiaren altzotik. Zin egina du jaunak eta ez zaio damutuko. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Apaiz erazu Melkisedek bezala betiko. Aleluia, aleluia, aleluia. Bizia da jainkoaren hitza, bizia eta eraginkorra. Eta barneko pentsamentuak eta asmoak aztertzen ditu. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Juan batailatzailearen ikasleak eta fariseuek barau eguna zuten. Jesusen gana Juan eta esan zioten, nolatan egiten dute barau Juanen ikasleak eta fariseuek eta zure ikasleak ez. Jesusek erantzun zien, ezteietara deituek egin ote dezakete barau, zenar berria berekin dutelarik. Zenar berria berekin duten bitartean, ez dezakete barau egin. Etorriko zaie bai zenar berria kendutko dieten eguna. Orduan, egun hartan egingo dute barau. Inok ez dio jantzi zarrari oial gordinezko adabakaraik josten. Bestela, adabaki berriak jantzi zaharra behartu eta zatarrara handiagoa egiten da. Ez du inor ardo berririk zartzen ere zalegi zaharretan. Ardoak zahagiak lehertu egingo lituzke. Eta orduan ez ardo eta ez zahagi. Ardo berria zahagi berrietan. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Ardo berria ontzi berritan sartu beharra dugu. Ardo zarra ontzi zarretan sartu beharra dugu. Eta badago desberdintasun handia ardo berrian eta ardo zaharren artean. Danok nahi dugu gazteak izan. Danok nahi ditugu urteak kendu. Baino ardoa izango balimaginan nahioko genuke zaharra izatea. Beste gusto bat duelako, ez? Eta hori pasatzen zaio gure elizari. Askotan sartu nahi ditugu bultzaka ardo berria. Eta ez da kabitzen. Zergatik gure eliza ez da zerbait modernoa.
Modernoa da telefono mobila. Modernoa dia beste gauzak. Modernoa da kotxea, adibidez. Baina gure eliza ez da modernoa, eta ez dauka helburu hori. Zergatik, gure eliza oinarrituta dagoela pertsona bat, Jesus izeneko pertsona eta jainko batek esandako gauzekin, orain dela 2000 urte. Egia da, gauden garaian gaudela, gauz batzuk zaindu berra ditugula, eta hobetu egin behar ditugu, klaro baietz. Baina ezin ditugu geure sinismen kredoan gauz desberdinak sartu. Ezke Elizaren ateak itxi egingo ditugu, bai edo bai. Eta hori pasatzen zagu Europan. Irutzen gera edo pentsatzen dugu gerala oso azkarrak. Eta hain azkarguaz munduan laizter paretan kontra joko dugula. Eta ikusten dugu, Elizan, politikan, gizartean, geure harremanetan, nola goaz. Eta Europa, eta ez nahi zai politikoki hitz egiten, baizik eta pixkat sozialki nola gauden ikusita, ez? Jakin da geure baloreak eta geu garena saldu egiten dugula oso merke. Eta zer pasatzen zaigu, zergatik gauden hola? Arrazoi pila bat egongo dira, ez da gai simplea, ez. Baina arazo bat da, geure baloreak utzi egin ditugula. Eta ekartzen dizuet onera eredu eztan pertsona baten hitzek, bai? Alkate bada, ezkerreko alkatea ez pixka gehiago, askoz gehiago, bai? Askoz gehiago, bai? Eta ez horregatik ez da eredua, baizik eta bera ezagutzen dut, eta ez da eredua sentido horretan. Eta berak esaten zuen, ikusita bere herrian gazteekin ze pasatzen izan, berak esatezun pribauan, baino publikoki esan da dago, eta horretxegatik esaten dute. Berak esaten du, berak esan zuen, hola gaude, kristau baloreak alde batera utzi ditugolako. Pertsona honek no cree ni en el agua oxigenada, no tiene ninguna creencia, no, sí que tiene alguna creencia política, pero behitu zer esaten du, eta inoiz ez nuke hori pentsatuko bere ahotik ertengo zanik, ez? Hola gaude, kristau baloreak utzi ditugolako. Eta gero esatezun, bai esker, orain eredu diran familiak ez ditugu, ez? Hori, pasatzazago, ez? Zein dugu eredu? Telebistan ertetzen dian bullaka eta elkarri erasoka, horiek aldira gure eredu. Guk kristauak jainko eredu bakarra dugu, Jesus. Eta hori izan behar du gure helburua, hori izan behar du gure bizitza betetzen duena. Bauxe eskatzen dugu gure jangoikoari. Muchas veces en nuestra mente, en nuestra iglesia, en nuestras familias, queremos meter ideologías y pensamientos que no van nunca con
con lo que somos, con lo que hemos sido. Y es verdad que hay que modernizarse, hay que modernizarse en ciertas cosas, pero el modernizaje en temas ideológicos nos lleva a matarnos unos por otros, porque detrás de esas cosas no está Dios, para nada, Detrás de esas cosas no está Dios. No me estoy metiendo con ninguna idea en concreto, sino con la ideología y lo que hay detrás y las personas y las influencias que hay detrás de ciertas ideologías que nos manipulan como marionetas en son de la libertad. Nos venden la libertad y somos marionetas de ese tipo de ideologías, porque solo tenemos libertad cuando pensamos como ellos, no cuando pensamos como nosotros queremos, como cada uno queremos. Y ahí no hay libertad. Ahí te pegan un tiro en la sien y te echan al vertedero, social o literal. Y eso es una pena que hoy pase hoy día. Y muchas veces esto pasa porque nosotros permitimos también, porque el ser mártir por causa de Jesucristo lo vemos como una pérdida, y no como un honor del cristiano. Pues hoy le pedimos al Señor que no tengamos duda nunca en defender la causa de Jesucristo, porque merece la pena, merece la vida. Pues hoy le pedimos al Señor no que nos haga mártires en balde, no, pero que sí tengamos el convencimiento de que entre las manos, esta fe que tenemos entre las manos es algo sagrado y que tiene una belleza y un trasfondo y una profundidad impresionante. Y muchas veces nos falta que eso que tenemos entre las manos nos lo creamos. Y es así, es lo más valioso que hemos tenido, que tenemos y que tendremos en nuestra vida, aunque no nos lo creamos. En la presencia del Señor, en la presencia de Jesucristo, en el futuro, nos daremos cuenta cuánto nos ha amado el Señor y por ese amor que nos dio la fe que hoy tenemos. Gizon emakume guztiak zenide ditugula kontuan izanik, egin dezaizkio jangoikoari eskariak denen alde. Eliza osoaren alde, bereziki behartsu eta baztertuei laguntzeko antolatuak dituen erakundeen alde. Eska dezaiegun jaunari. Enpresarien alde eta ekonomia antolatzen dutenen alde. Lanpostuak eratzen eta mantentzen zaila daitezela, langile guztien onerako, eska dezaiegun jaunari. Miseri gorrian eta gizakiari dagokion duintasunik gabe bizi direnen alde, ez gaitzala axolagabe utzi egoera horrek, eska dezaiegun jaunari. Gu guztion alde, geure aide, adizkide eta ongileen alde, zaindu gaitzala gaitz eta okerbide guztietatik. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakir lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zurenaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau,
matxendarrak eta gizakiren lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorenaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Egizu jauna, parte ardezagula zarri sakramentu honetan, geure erospena gerta berritzen baita, jaunaren opariaren oroigarri hau ospatzen dugun bakoitzean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak amatea, jauna eta guzti santu jainko alguztiun beti ere korri. Badakigu zure almen handiaren egintza dela gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea, eta geure izate hilkorretatik ateratzea hain zuzen zendabidea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirena, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitarte, zeure handitasuna aitortzen dua ingeruen taldeak, beti posez elkarturik zeure aurrean. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, zer ororak beterik dauzka, zure festera, osana zeu oienetan, bedekatoa, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zeu izara beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino opari garbia ezkein dakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zeure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogi hartu eta zuri eskerrak manez, bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarri eta hilen artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristorengan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari zeure aukeratuekin zerua iritsi dezagun,
lehengo Maria guztiz doatxua, Jangoikoaren ama Beti Virginarekin, haren zenar Jose Santuarekin eta zeure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin badakigu hauen bitarte zure laguntza izango dugula non nahi eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian bete ezazu sinizmenez eta maitasunez zeure Eliza, zeure zerbitzari Frantzisko gure aita santua, Fernando gure gotzaia, gainerako gotzain eta lizgizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzone zeure aurrera deitu duzun familionen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zure gana mundu zabalean manandurik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako geure zenideak. Gaur oroitzen ditugun hilberria den Antxon, Prontxio eta Sebastian. Eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak. Harritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Hone bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerena. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia. Zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari pakea, eman batasuna, erregibize beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Hemen jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor zure etxean zartzen. Baina zazuiz bat eta zendatuko nahiz. Hoy Dios gozo, Jesús será, gure Diose goza nena, Jesús sonare, Dios sonare. Saude amore seritua, gogorrarantzat koroitua,
Zugatiguruz iltzatua, guztia penaz samindua. Guztia penaz samindua. Hoy bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotz ona, erruki zaitez gutaz aura. Erruki zaitez gutaz aura. Egin dezagun otoitz. Isuri gugana, jauna, zure maitasun espiritua, bizia ematen duen ogi zerutar bat beraz janaritu gaituzunok, bat izan gaitezen bihotzez maitasunean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Haren ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, beti. Gure esker gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen xamurra baita. Gutaz izan zazo beti errukia, beti, beti. Jainkoaren ama guztiz ona, dugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, beti. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gaun bat izan dezazuela.